eta eta besteak zugiten dute. Zuek behar duzue hasi makinakin. Zuek euskara ikasazue hemen gurekin batera. Guztiei gabontan, gunari bezala badakizuet kantakate, manaturik edugiara. Bon, arratsalde on guztiei, mil esker. Mil esker horrelako kantu edekak emanik. Eta bertsulariek kantatu duten bezala, haekan zer egiten da? Bai, eta nork ikasten du eskuara hemen? Handiek, helduek. Eta hau, haekaren partez da eskertzen dituzuek. Truak egiten ditugu, aspaldiko ohitura da. Etorri gira mediatekara, denak ongi pasatzera. Etortzen zinezte batzutan? Ondoa, ongi etorri deneri, mil esker handi batzuei, biziki edakazera. Sartu haintzin.